Kaixo denoi, kaixo eta ongi etorri Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetarako alderdi nagusien aurreikuspenak, asmoak eta proposamenak ezagutzea helburu izan da. Gipuzkoako euskarazko tokiko telebistak egiten elkarlanean egiten ari garen, elkarrizketa saio honetara eta gaurko honetan EH Bilduko lehendakarigaia Peio Otxandiano izango da, gure galderei erantzungo diena. 1983an Otxandion jaioa, telekomunikazio ingenieritzan doktorea da eta bere jaioterriko zinegotzi izan ostean, 4 urtez bere jaioterriko zinegotzi izan ostean, azken urteetan EH Bilduko programa zuzendaria izan da, bere hautagaitza berretsi arte. Peio Otxandiano, kaixo eta ongi etorri. Mi esker. Peio, guazen pixka bat, momentu honetan inkestek eta diotenaz hitz egitera, ezta? Nahiko ez du egidatoz, hauteskunde hauek, inkesten arabera, zuek EH Bildu zerrenda bozkatuena izango dela aposto egingo beharko bazenu, zer jokatuko zenuke? Enaiz ni oso apustu zalea ia esan, Eta, guk lasaitasunez, ekin diogu hauteskunde kanpainari eta irabazteko ambizioz, baina, hori jendeak esango du, Nik uste dute apaltasuna balio bat dela, bizitzan orar eta politikan bereziki. Beraz, nuke apusturik egingo. Nik uste dut irakurketa partidisten gainetik importanteagoa dela herri irakurketa bat egitea apirian 21 aterako diren emaitzen inguruan, Eta nik uste dut irakurketa hori dela hurrengo legebiltzarra izango dela gehiengo oso zabalez abertzalea, eta izango dela gehiengo zabalez baita ere ezkerrekoa, Beraz hor badagoela mandatu herritar bat. Eta zuen baldin bada azkenean boto gehien dituen alderdia zergatik izango da? Aro politiko baten amaieragatik edo egin duzuen proposamenagatik, aurkeztu duzuen programagatik? Nik uste dut bagaudela ja aro berri batean, ziklo politiko berri batean. Eta 3 herrialde hauetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, nabarmena dela egun indarrean dauden koalizio gobernuak ez dutela gehiagorako ematen. Direla erreaktiboak, proaktiboak bainoago, eta behar dugula bestelako politika bat. Politika bat kooperazioan oinarritzen dena, herri mandatu bati antzuten diona, eta gai dena herri proiektu bat mahai gainean jartzeko, eta horren arabera planteatzeko gobernu gintza. Beraz, nik uste dut aldaketa horren eskaera badagoela herritarren partetik. Hori apirian 21 ikusiko dela, mapa politikoak ja aldatu direla, eta uste dut apirian 21 ondoren ezer ez dela berdina izango. Guazen gai konkretotara, trantsizio energetikoa esaterako, orain gutxi, otsailean onartu zen trantsizio energetikorako legea, besteak beste EH Bilduren aldeko botoagatik. Bere herriko lurretan azpiegitura eoliko bat eraikitzeko asmoa dagoen landa eremuko biztanle batek zergatik egon beharko luke horren alde? Batetik gaudelako larrialdi klimatiko betean, eta zientziak dioena da urgentea dela CO2 isurketak edo berotegi efektuko gasen murrizketa drastiko bat egiteko oso epe laburrean. Beraz badago urgentzia bat. Eta horrek esan nahi ditu gauza asko, esan nahi du eraldaketa sakon bat egin behar dela gure gizarte antolamentuarena, eredu ekonomikoarena, baina edozein kasutan eraldaketa horren oinarrian badago egungo matrize energetikoaren aldaketa sakon bat. Egungo matrize energetikoa erregai fosiletan oinarritzen den matrize energetiko bat, eta salto egin behar dugu energia berriztagarrietan oinarritzen den matrize energetiko batera. Eta hortik aurrera nik uste dut 3 galdera funtsesko erantzun behar diela. Lehena da, azpiegitura horiek non, eta horrek esan nahi du lurralde planifikazio zehatz bat egin behar dela, erabakitzeko zein den lurralde antolaketa orekatuena. Azpiegitura horiek zertarako, eta horrek esan nahi du eztabaidatu behar dela zein den eredua, eta guzti du eredua izan behar dela publikoa eta komunitaria, hau da, azpiegitura horiek sortzuten energia izan behar dela guk herri gisa eta gizarte gisa dauzkagun energia behar izanetarako. Eta ez enpresa energetika handien interes lukratiboak areagotzeko. Eta badago 3. galdera funtsesko bat, eta da zenbat energia behar dugu. Eta hori zehazki dago lotua transizio energetikoaren nolakotasunarekin. Ze transizio energetikoa da eraldaketa ekosozial baten vektore kualitatibo bat funtseskoa, baina ez bakarra. Eta beraz, eraldaketa ekosozial hori ez da energia fosilak berriztagarriengatik ordezkatzea, soilik. Eta ez da neurri berean ordezkatzea batzuk besteengatik. Besteak beste energia konsumaren beherakada handi bat izan beharko datozen urteetan. Beraz, importantea baita ere da
planteatzea zenbat azpiegitura behar ditugun, ez? Zenbat energia sortu behar dugun, non ezarriko diren azpiegitura horiek eta zertarako izango diren. Nik uste dut 3 galdera horiek erantzun behar ditugula herri ikuspegiz. Eta Euskal Herriak eta 3 herrialde hauek ere asumitu behar dutela, beren gure ardura asumitu behar dugula klima larrialdiaren testuinguru historikoan. Ulertzen dituzu hori ez, landa eremuetan dauden asmoen aurrean jendeak adierazten dituen kezka horiek? Bai, ulergarria dira, nik uste dut 2 arrazoi nagusigatik, ez? Batetik, egungo eredu energetikoa, egungo sistema energetikoa dagoelako oligopolio baten eskutan, edo gutxienik enpresa energetiko oso handien eskutan, interes lukratiboa dauzkatenak. Orain artean ez dute jarri interes soziala edo herri interesa aurrean, baizik beraien interes lukratiboak. Eta beraie dira proiektuen promotoreak, ez? Beraiek aukeratzen dituzten enplazamentuak eta beraiek datoz proposatzera proiektua, ez? Beti ere beraien interesen arabera. Beraz hor, badago erreakzio bat logikoa. Eta hau da, erreakzioa da, bai noski energia behar dugula. Deno gara kostiente hortaz. Inor ez dago energia berriztagarrien kontra. Kostiente gara energia berriztagarria behar ditugula eta fosilak alboratu behar ditugula. Baina energia hori zertarako izango da. Energia hori benetan izango da dauzkagun behar izan energetikoetarako edo izango da enpresa horiek aberasteko. Hor badago erreakzio bat normala dena, orain arte indarrean egon den eredu ekonomikoa, enpresa energetikoen partetik egungo sistema energetikoa delako, enpresa handien interes lukratiboek ardaztutako sistema bat, ez? Eta bestalde badago kezka logiko bat, ez baitago lurralde antolaketarik energia berriztagarrien despliege ordenatu eta orekatu bat egiteko, ez. 2019an onartu zen jasangarritasun energetikorako legea. Lege hortan EH Bilduk aldeko bozka eman zuen, baina lege hori onartu zenean, gobernuak konpromiso hartu zuen 2 urteko epean lurralde plan sektorial bat onartzeko. Lurralde plan sektoriala da, lurraldea antolatzen duen dokumentua, ez? Esaten duena, nola antolatu daitekeen ahalik eta modu eraginkorrenean, ahalik eta modu orekatuenean lurraldea egiteko energia berriztagarrien despliege bat, ez? Gaur 2024an ez daukagu lurralde plan sektorialik, tramitazioan dago. Eta beraz, momentu honetan, tramitatzen ari da lurralde plan sektorial horrek ordenatu nahi duen energia baino gehiago. Bai eolikoan zein fotovoltaikoan. Beraz, daukagu blokeo gora bat. Eta momentu honetan iritsi gara, etxeko lanak egin gabe, oso berandu bestelako auto batzuk egin dilako, tartean gasaren aldeko auto egin delako Araban, ez? Ez dugu prestatu, transizio energetikoa, eta izten gara etxeko lanak egin gabe. Eta beraz, dago, alako proiektu zaparrada bat, lurralde zon zer, baina oso modu desordenatuan datorna. Eta horren aurrean, erreakzio bat egotea, logikoa. Osakidetza berriz ere zutitzea, edo zutik jartzea, da zuen lehentasunetako bat. Noiz erori zen, Osakidetza, eta zer planteatzen duzu berriz ere altxatzeko, berriz ere zutitzeko? Bapateko erorketa bat baino nik uste izan dela gainbera prozesu bat, ez? Trajektoria bat inertziala dekadentea. Eta nik uste dut denok ikusi dugula hori, ez? Pandemia segurazki azaleratu ziren, hor sakonean zeuden arazotako asko, baina arazoiek atzetik zetozen. Eta identifikatzen ziren garaian ere, ez. Pandemian ondoren segurazki ikusgarriagoa izan da gainbera hori, ez. Beraz, nik uste dut izan dela goitiberako joera bat, ez. Nik uste dut gainera paradigma moduko bat ere badela, ez. Ez soilik Osakidetzan segertatu den, baizik zerbitzu publiko batzutan oroar, eta herri gisa ere, daramagun 3 herrialde hauetan izan dugun bilakaera politikoaren paradigma badela Osakidetza. Ez nola kalitate altuko zerbitzu bat, gaur dagoen momentu kritiko baten, eta behar duen erreakzio bat. Nik uste dut Osakidetzan behar dela erreakzio bat, behar da regenerazio bat. Eta gure ustez hori 4 gauza nagusi dira. Batetik behar dugu gobernantza eredu berri bat. Orain arteko gobernantza izan da zentralista eta vertikalista. Eta kontatu behar da profesionalekin. Ze profesionalak dira, dakitenak beste inor baino hobeto, Osakidetzan zerk funtzionatzen zuen, zerk utziten funtzionatzeari eta zergaitik. Beraz, behar du gobernantza eredu berri bat. Bigarren behar du personal politika berri bat. Izan dugun akats handietako bat izan da indarrean egon den personal politika. Eta ondorioz, mediku asko alde egin dute Osakidetzatik. Ez zeudelako behar besteko lan baldintzak, nabarmenki lehen arretan, eta ez dilako eskaini karrera profesionaleak kargarriak. Behar dugu personal politika berri bat. 3. behar dugu lehen arreta indartu. Lehen arreta da sistemaen oinarria. Eta huts egiten ari da sistema oinarritik bertatik. Nik uste dut herritarrek denok nozitzen dugula, lehen arretan egon den kalitatearen galera. Eta laugarrenik behar dugu baita ere osasun publikoa ulertzeko adiera zabalago bat.
bizentzutan batetik osasun mentala inkorporatu behar da politika sanitarietara. Nik uste gaur egun lehen mailako arazoa dela, osasun mentala. Gizarte mendebaldarretan oroar eta baita gurean ere, eta bestetik behar dugu ikuspegi soziosanitario bat ere inkorporatu. Hau da, ez da soilik asistentzia, bezik baita ere osasunaren prebentzioan jarri behar da indarra. Ez da horrek eskatzen du, sistema bat askoz komunitarioagoa. Eta lehen arretaren bestelako enfoke bat, uztartzen dena eragile komunitarioekin gizarte zerbitzu din eta bar. Duela pare bat urte, zer esan eman zuen EH Bilduko ordezkariak Ertzaintzaren 40. urte horreneko ospakizunetan egoteak, zer edu planteatzen duzu Ertzaintzarekiko? Bueno, nik uste dut Ertzaintzari dagokionez bi gauza esan behar direla. Lehenik eta behin daukagura arazo bat Ertzaintzan. Ertzaintzako sektore batzuekin. Eta azkenengo hilabetetan izan ditugu adibide aski ikusteko benetan arazo bat daukagura. Hemen bertan Donostian, Realaren eta Paris Saint-Germainen partidan, lehenagoko momentuetan, egon zen jarrera bat eta portaera bat eta Ertzaintzaina guztiz neurriz kanpokoa eta guztiz antidemokratiko. Realak berak egin zuen deialdia ekipoa babestera. Ekipoa etorri zenean, autobusean, afizionatuak, jarraitzaileak atera ziren ekipoa babestera eta Ertzaintza egin zuen kargatu foam jaurtigailuekin. Eta ondorioz eman ziren zauritu larriak. Beraz, hori adibide bada, baina beste batzuk egon dira. Beraz, badaukagu arazo bat Ertzaintzan, hainbat sektorerekin daudenak kontroletik kanpo, eta inkluso iritsi dienak botere esekutiboa bera desafiatzera. Turra hiru herrialde hauetatik pasako etzela, mehatxo egin zuten adibidez. Hori bada krisi instituzional bat. Beraz, sektore horiek kontrolatu egin behar dira, eta horrek eskatzen du eredu polizialaren berrazterketa sakon bat. Hori batetik. Eta gero bestalde badago eztabaida zabalago bat, eta segurtasun ereduaren inguruko. Etorkizuna segurtasuna izango da gizarte kezka handietako bat. Eta segurtasuna auzitan jarri dezaketen, giza segurtasuna auzitan jarri dezaketen faktore asko ongo dira. Berriak batzuk, adibidez klima larrialdia, adibidez zibersegurtasuna, adibidez indarkeria matxista. Eta beraz nik uste dut, buelte bat eman behar diogula, garai honetan giza segurtasuna nola ulertu, eta segurtasuna bermatzeko ze politika behar dugu. Eta uste dut, begiratu behar ditugula herrialde aurreratuenak. Eta polizia ereduari dagokionez ere, halako segurtasun eredu baten ze polizia behar dugun. Uste dut, badauzkagula adibide batzuk, herrialde nordikoetan eta beste, gertuko polizia demokratiko bat, gure kasuan euskalduna, izan beharko dena, polizia euskaldun bat behar dugu eta merezi dugu, eraginkorra izango dena eta jarduera garden bat izango dena. Gazteak, zer proposatzen duzu gaztei begira, eta GKS-ek azken urtetan hartu duen indarrak neurri baten kezkatzen zaituen? Bueno, guk uste dugu gaztei begira daukagun erronka politiko handiena dela gazteen emantzipazioa. Egun daukagu Europako emantzipazio tasarik baxuenetarikoa. Eta hori da batez ere etxebizitza politika oker bat egin delako hemen. Edo estelako etxebizitza politika publikorik egin. Hemen ulertu da, merkatua izan bazela etxebizitza hornitzaile nagusia. Merkatuaren esku jarri da, etxebizitza eskubidea bermatzeko ariketa hori, eta merkatuaren autoerregulazioan sinetsi izan da. Eta gaur badakigu merkatua ez dela autoregulatzen, eta ez dela kai etxebizitzarako sarbidea bermatzeko. Eta hori eskubide bada, hala aitortu da 2015an onartu zen etxebizitzaren legean, ez? Beraz, administrazioak, instituzioak baukate ardura bat. Ardura bat, etxebizitza eskubidea egikaritzeko. Eta hori zer da? Hau da, zein da politika publikoa kapaz dena etxebizitza eskubidea egikaritzeko, ez? Dauden prezioak erregulatzeko. Ze prezioak dira eskura ezinak gaur egun gazteentzat. Bai, alokairuzko prezioak eta baita erosketarako prezioak, ez? Etxebizitza politika kontrastatua Europa mailan da izatea aski parke publiko, etxebizitza parke publiko aski zabala gai dena modu estruktural batean, egiturazko modu batean etxebizitza prezioak erregulatzeko, jeisteko eta eskuragarri jartzeko. Hori da behar den politika, etxebizitza politika. Eta gero bestelako neurri batzuk ere beharko dira osagarriak, baina hori da politikan oinarrizkoa eta administrazioaren baliabideak, baliabide ekonomikoa joan behar dira, hain zuzen ere, etxebizitza parke publiko bat sortzera bideratuak, neurri handian alokairuaren bidez merkaturatuko dena. Horre GKS-ek indar hartu, azken urtetan horrek kezkatzen zaituzten, EH Bildu moduan?
Bueno, guk esan izan dugu, ez? Gure ustez, ezkerreko independentismoa, soberanismoak asmatzen duela garai historiko honen irakurketa egiten duenean, ez? Eta bizi du garai historiko oso berezi bat, arrisku handiko garai bat. Nik uste dute mehatxu larriena dela ultraeskuinaren igoera, herrialde occidentaletan oro har, eta Europan bereziki, ez? Argentinan, estatu batuetan, nahiko ziurra Trumpek hauteskundeak irabaziko dituela berriro. Baina ikusi dugu Italian, ikusten ari gara Europako ekialdeko herrialdetan. Mehatxu larri bada, urrengo Europako hauteskundeen emaitza ikusi beharko dira, baina oso posiblea eskuin muturreko gehiengo oso bat egote Europar Parlamentoan, ez? Beraz, hori da arrisku larriena. Gaur borroka kulturala ari da eskuin mutura irabazten. Eta mehatxu larri bada. Baina gainera gaude, krisi ekologiko baten testuinguru historikoan. Bizitza posible egite duten oinarriak, oinarri materialak auzitan zalantzan jartzen dituen krisi ekologiko baten testuinguru historikoan. Nik uste dut alako testuinguru baten ezkerrak behar duela proiektu bat oinarrizko adostasunak erdiesteko gaitena desberdinen artean. Eta behar direla fronte zabalak eta behar direla gutxineko programak, agenda transformatzaile bat martxan jartzeko. Baina desberdinen artean. Eta hori dela ezkerraren etorkizuna. Eta etorkizuna eta ezkerrak oso gertu egon behar duela garaiko joera edo mugimendu emantzipatzaileetatik. Eta hori nik uste dut horiek direla nagusiki momentu enten feminismoa eta ekologismoa. Jaurlaritzara helduz gero, zer egingo duzu, zuen kontrako botoarekin onartu zen hezkuntza legearekin? Bueno, nik uste berhartu behar dela hezkuntza akordioaren parametroak berhartu behar direla, ez? Nik uste dut azkeneko lehentzaldean egon zen ekimen politiko nabarmena, esango nuke hezkuntza akordio hori izan zela, ez? Non gai izan ginen oso ezberdinen artean adostasun bat eskuratzeko, erdiesteko oso gai konplejo batean, ez? Historikoki hiru herrialde hauetan konplejoa izan den eremu batean. Nik uste dut hezkuntza sistema eta datozen 4 urtetan itzelesko erronka dauzkala, 3 nabarmenduko nituzke. Batetik aldaketa soziodemografikoak, ondorioz hezkuntza jarduera asko konplejizatu da, hezkuntza hezigunetan, hezkuntza zentroetan. Segregazio iturri da, aniztasun soziokultural hori, ez delako berdin banatzen sistema zehar, eta gainera jaiotza tasaren beherakaderanen ondorioz behartuak egongo gara eskola mapa birdimensionatzera. Eta hori izan daiteke prozesu kataskatsu bat, edozein kasutan prozesu konplejo bat, ez? Bigarren, metodologietan, hezkuntza metodologietan, eredu pedagogikotan aldaketa izugarri bat gertatzen ari da. Hezkuntza jarduera ja ez da orain arte ezagutu dugun hori, ez? Eta guk, nire belaunaldiak eta aurreko zer esanik ez, ezagutu genuen hori, ez? Bestelako metodologia batzuk erabiltzen ari da, metodologia aktiboak eta beste, eta horrek erabat baldintzatzen du, edo erabat aldatzen du hezkuntza jarduera. Eta horrek aldaketa sakonak eskatzen ditu sisteman, langileen prestakuntzan, formazioan eta bar, ez. Nik uste berandu gatozela, horri dagokionez, gertatzen ari dela aldaketa pedagogiko hori, baina nahiko modu desordenatu, ez. Hori da, bigarren faktoren nagusia. Eta hirugarrena digitalizazioaren inpaktua. Nik uste dut ez dugula behar beste pentsatu eta hitz egin hontaz. Digitalizazioak ze inpaktu daukan hezkuntza jardueran, baina edozein kasutan goiti beratatuko du. Onerako edo txarrerako ez diot mehatxu bat denik, baizik aukera berriak ere irekitze dituela, baina tentuz aztertu behar dela nola inkorporatzen dugun digitalizazio hori hezkuntza jarduerara. 3 megafaktorio horiek goitik bera baldintzatuko dute hezkuntza sistema datozen 4 urtetan. Beraz, eraldaketa hori egiteko behar da herri itun bat. Hau ezin daiteke egin, familia politiko nagusiak nolabait prozesu hortatik kanpo utziz. Beraz, nik uste dut behartuta gaudela berreskuratzera hezkuntza akordioaren konsensua eta hortik bideari ekitera berriro. Jaurlaritzarekin lotuta, azkenengo hilabetetan bat baino gehiago izan dira, langile publikoek, Jaurlaritzaren menpeko langile publikoek egin dituzten grebak nolabait ere soldatak eta baldintzak bertan Euskal Autonomia Erkidegoan erabakitzeko edo negoziatzeko. Zela bizitzan dituzue, greba horiek, eta ze planteatzen duzu, edo eskuartekotan nola eskuartuko zenukete eskari horien aurrean? Eskari batzuk nik uste dut oso arrazoizkoa diela, ez? Beste ez dira bertako sindikatuen eskaera, baizik Europati bertati datozen
zuzentarauak, ez? Adiz, behin-behinekotasuna 8%tik behera jaiste administrazio publikoan, ez? Gaur egun oso altu da 30%aren bueltan edo lakoren bat oro har, ez? Baina nik uste dut oro har, eztabaida hau planteatu behar dugula administrazioaren modernizazioaren planteamenduaren barruan. Nik uste dut behar dugula administrazio moderno bat, gaitu bat, eraginkor bat. Hain zuzenen nahi dugulako sektore publikoak, administrazioak izan dezan paper edo rol traktore bat gizarte eraldaketan ekonomiaren transformazioan, ez? Eta beraz, horretarako behar dugu administrazio moderno bat, gaitu bat eta eraginkorra den administrazio. Eta horrek aldaketa asko eskatuko ditu administrazioan. Bat, bai, noski, langile publikoen lan baldintzak eta soldatak eguneratzea eta bermatzea, zalantzari gabe. Baina bestelako aldaketa batzuk ere eskatuko ditu honek, ez? Nik uste dut eraginkortasun ikuspegitik behar dugula baita ere kontu emate sistema eraginkor eta demokratiko bat, administrazioen funtzionamentuaren inguruan. Digitalizazioak ere administrazioan dakartzan eraldaketak eta ondo implementatu behar diela, aukerak ere irekitze dituelako, gobernu onak martxan jartzeko, praktika onak martxan jartzeko, gardentasunan ikuspegitik, eraginkortasunan ikuspegitik, herritarrekiko harreta hobetzean ikuspegitik eta bar. Eta gero, uste dut, badaukagula arazo bat herri honetan bezeria sarekin edo klientelismoarekin. Segurazki urte askoz gobernu arduretan egon diren alderdiek edo segurazki horregatik eraiki da bezeria sare bat sistema instituzionalaren bueltan. Nik uste dut gure sistema instituzionalaren gaitasunak ere baldintzatzen eta mugatzen dituen, ez? Nik uste dut hau badela eztabaida politiko funtsezkoetakoa, nik uste dut erdiguna jarri behar duguna, ez? Harreman publiko-pribatu hori ez da segurazki beharko genukeen besteko gardena eta beharko genukeen besteko eraginkorra, ez? Eta uste dut hor badagoela zer hobetu, asko. Administrazio ezberdinak aipatzen hasita, nolakoa irudikatzen duzue Gasteizen eta Madrilen edo Parisen arteko harremana? Bueno, nik uste dut orain, hiru herrialde hauetan, momentua dela, hain zuzen, berraztertzeko estatuarekin daukagun harremana, ez? Harreman politikoa. Hori da eztabaida bat azkenengo 3 legegintzaldetan atzeratu egin dena, rotonda baten ibili gara bueltaka, eta nik uste dut ezin dezakela gehiago itxaron eztabaida honek. Gainera badaukagu gauza bat gure alde. Espainiako gobernuak, nahiko modu solemnean, Kongresuan diputatuan, adierazi izan du, baietz, momentua dela eztabaidatzeko Espainia plurinazionala dela, eta beraz horrek eskatzen duela kudeaketa bat. Eta izan daitekeela kudeaketa demokratiko bat. Beraz, eztabaida hori ireki beharko genukela, ez? Lurralde auziaren eztabaida hori ireki beharko genukela. Nik uste dut momentu hori aprobetxatu egin behar dela. Eta hurrengo legintzaldian, esango genuke lehen hiru hilabetekoan berhartu behar dela autogobernu ponentzia. Ponentzia hortan adostasun bat eskuratu genuen, EAJak eta EH Bilduk, eta atal batzuetan baita Podemosekin ere, ez? Eta hor badaude oinarriak eta printzipioak estatus politiko berri bat idazteko. Orain egin behar duguna da, hortik artikulatu bat idatzi, eta Madrilera joan, eztabaida hortan parte hartzera, herri gisa, interlokuzio bakarrarekin. Uste dut hori dela datozen hilabetetako lana. Bizikideitzari dagokionez, eman beharreko urratsu guztiak eman dira, bizikidetza on bat izateko Euskal Autonomia Erkidegoan. Inoiz ez da nahiko, ez? Uste dut jarraitu behar dugula bidea egiten eta urratsak ematen, ez? Eta konpromiso argi bat egon behar dela memoria plural baten eraikuntzaren alde, ez? Eta giza eskubideen alde. Eta biktimen rekonozimentuaren eta erreparazioaren alde, ez? Bueno, guk norabide hortan urrats importanteak eman ditu azkenengo urteetan, ez? Aipatu nahiko nuke urrian 18ko adierazpena bera. Uste dut ekarpen esanguratsua izan zela, ez? Baina jarraitu behar da bidea egiten. Eta nik uste dut aukerak izango ditugula. Etorkizunean ere, segurazki denbora pasatu ala beste belaunaldi batzu inkorporatzen ari garelako jarduera politikora, eta gian izan dezakegulako begirada pausatuago bat, ez? Ariketa hau egiteko, eta orain arte posible izan ez den hori, etorkizunean posible izan dadin. Apirilaren 21ko hauteskunden osteko agertoki politikora begira jarri aurretik, orain arte, ukitu ez dugun gairen bat edo proposamenen bat edo azpimarratu nahiko bazenu? Bueno, ni politika industrialaz hitz egin nahiko nuke, ez? Uste dut, eraldaketa sozial eta ekonomiko handi baten erdigunean gaudela ja momentu honetan, ez? Eredu ekonomikoa aldatzen ari da, bagoazelako ekonomia deskarbonizatu batera,
krisi klimatikoa tarteko, ekonomia digital batera, jauzi teknologiko baten atarian gaude, edo lehen urratsetan gaude, adimen artifiziala tarteko, horretak hartzen aldaketa guztiekin, ez? Eredu ekonomikoan, eta ekonomian oroar, eta egun produktiboan. Bagoaz, askoz zirkularragoa izan beharko den ekonomia baterantz, eta bagoaz, askoz birbanatzaileagoa izan beharko den, halabeharrez izan beharko den ekonomia baterantz. Beraz, halako eraldaketa handi baten testuinguruan, uste dut, herri honen eredu ekonomikoa aldatu egingo dela, eta hauxe dela momentua apustu sendo bat egiteko, kokatzeko nolabait aldaketa guzti hauen testuinguruan eta saiatzeko bideratzen, ez? Eredu ekonomikoa eta gure ekonomia eta gure produktiboa izan dadin, bai herrialde industrial bat, balio-erantzi altukoa, bertan errotuako industria batekin, baina egokitua testuinguru historiko berri honetan, ez? Eta horretarako behar da politika industrial sendo bat. Azkenen urtetan egon ez dena. Nik uste dut azkenen urte luzetan autu bat egin dela, eta izan da hemen ere merkatuari ustea egiten, ez? Eta uko egin zaiola sektore publikoak izan zezan rol traktore bat, lidergo paper bat, ez? Eta ez ditugula aktibatu gure esku zeuden hainbat gaitasun. Besteak beste, gure gaitasun finantzieroak egiteko inbertsio produktiboak, egiteko, ehun produktiboan, ehun industrialean inbertsio publikoak egiteko, sektore zehatz batzuen aldeko apustu estrategiko bat egiteko, enpresa batzuk bertan errotzeko, eta bar, ez? Eta ondorioz, galdu ditugula enpresa importanteak, edo erabakimena, enpresa horien gaineko, Euskaltel, Gamesa, Ibermática, Navarme sektore teknologikoan, deserrotu dela gure industria unan esati bat, eta beraz, ez badago erreakzio bat hemen ere, eta ez badago bueltatzen politika industrial baterantz, ez dagoela bermatua, herri honek epe ertain luzean jarraituko ote duen izaten herrialde industrial bat horrek esan nahi duen guztiarekin. Hauteskunde gauean, legebiltzarkide gehien lortuaren bakarrik gobernatzeko beste ez baditu lortzen EH Bilduk, nora joko du babes bila? Ezkerreko alderdin gana, alderdi abertzalen gana? Nola ikusten dituzu besteak? Bueno, guk azpimarra egiten ari gara gauza batean, ez? Alderdi bakoitzaren emaitze zarago, azter dezagun herri ikuspegi batetik, apirian 21 mahai gainean jarriko den argazkia, ez? Eta argazki horrek esango du, hori ziurtasun oso esan dezakegu jada, hauteskundeak ospatu aurretik ere, argazki horretan ikusiko dela hurrengo legebiltzarra izango dela nabarmenki abertzalea, baina askoaz abertzalea, inoizko abertzaleena segurazki, eta izango dela gehiengo osoz ezkerrekoa edo ezker joerakoa, ez? Eta beraz hor badagoela mandatu herritar bat, eta mandatu herritar horrek esaten duela 3 herrialde hauek aurrera egin behar dute buru jabetzan, jauzi bat eman behar da gure estatus politikoan, nazio gisa rekonozituko gaituen estatus politikoa behar dugu, kompetentzia berria behar ditugu, 21. mendeko politika publikoa egiteko, eta behar dugu berme sistema bat estadin gertatu, azkenengo 40 urtetan gertatu den injerentzia estatuaren partetik gure autogobernua. Ustut hori badela mandatu herritar argi bat. Eta bigarrena da, behar ditugula politika publiko berdinzaleagoak. Eta horretarako nahia badagoela gizartean, gogoa eta gaitasuna ere bai, ez. Beraz, azter dezagun mandatu hori, eta guk proposatuko denukena da, osatzea eztabaida bat edo egitea eztabaida bat alderdi politiko nagusien artean, nola eraiki dezakegun herri proiektu bat, epe ertain luzeko begira izango den herri proiektu bat mandatu demokratiko hori jasoko duena. Izan ere uste dugu, 21. mende honetan ezin daitekeela gobernatu epe ertain luzeko begiradari gabe. Erronka sozialak izugarria diela eta behar dugula politika berri bat. Eta horretarako ezinbestekoa dela kooperazioa. Eta bukatu behar dela koalizio pastertzaileekin. Orain arte praktikatu den politikarekin, Gipuzkoan egin zenarekin, hain zuzen ere, ez? Hau da, lehen indarra baztertu, mantendu koalizio bat erreaktiboa dena proaktiboa bainoago, eta azken finean bilatzen duena blindatzea alderdi jakin batzuen interes partidistak eta epe laburreko interesak, ez? Eta gainera ja behar duena PPren babesa, sostengatzeko boterean, ez? Uste dugu eredu horrekin aldatu behar dela. Badagoela beste aukera bat. Nafarroan ikusten ari gara, badagoela beste aukera batzuk.
Eta beraz hori dela behar dugun politika hain zuzen ere, herria martxan jartzeko bere aukeren eta bere gaitasunen arabera. Hortzera doaz, genuzkan minutuak elkarzetarako, Pello Txandiano, eskatuko dizut, labur bada ere, hautagai guztiekin egiten ari garen testari nolabait ere erantzuna emateko, zein da inoiz ahaztuko ez duzun eguna? Egun hori da 2019ko kainaren 3, da nire bigarren alaba jaio zen eguna. Eta goratzen dut, eta astezina da jaio zen moduagatik, jaio zen kotxean ospitalera bidean ginda zela. Ez azteko modukoa. Zer da, noiz eta nori eman zinio lehenengo aldiz boto hauteskunde batzuetan? Hori uste dut izan zela 2001 urtean, okeraz baldimanago, eta Euskal Herritarrok eman. Aukeran, kontzertu bat, ala hitzordu kirol ekitaldi bat? Kontzertu bat, segurazki. Zer ikasi zenuen pandemiatik? Pandemian ikusi genuen komunitatearen indarra zein den eta ezinbestekotasuna. Eta nola gizarte hauek diren gizarte fragmentatuak, hauskorrak, individualistak, eta nola ez diren eusten halako egoera baten, ez? Eta nola behar dugun bizirauteko eta horrela ateratzeko behar dugun komunitatean indarra. Eta bukatzeko, zer da inoiz zure poltsikoetan faltako ez dena? Normalean falta ez dena da etxeko hitzak. Goizetik ateratzen naiz etxetik, baina beti bueltatzeko gogoz eta asmota hitzak hori gogoratzen didate etxera bueltatu behar naizela. Albezain azkar. Pello Txandiano, eskerrik asko. Gaurkoan gure gonbidapena onartu eta hemen txexatzarren. Eskerrik asko eta beste bat arte. Mi esker zuei. Eta ikusentzulok zuei ere agur esan behar dizuegu, jarraituko dugu, hautagaiekin elkarrizketa hauek egiten eta hurrengoa gure galderei erantzuten PSeko, Gipuzkoako zerrendaburu izango da. Deniz, itxaso, eskerrik asko eta hurrengora arte.